Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Lesaka aldera joanen gara eta bertan Lesakan Linjurrenborda sagardotegia kokatzen da. Gu Juan Mari Lopezekin egonen gara eta berak balorazio bat egingo digu, pixka bat aurtengo denboraldia nola hasi duten eta beti ere iazko uzta, badakigu kaskarra izan duzela, baina ea ze kontatzen duen Juan Marik. Ondotikan sindikatuaren atala izanen dugu eta gurekin Nafarroako N sindikatuko idazkari nagusia den Patxiku Irisarri izanen da. Eta bukatzeko Jose Mari Mitxelena Arrantzalekin egonen gara, berak kontatuko digu pixka bat nola ikusten duen gaur egungo izokinaren egoera Bidasoan. Esan bezala, hementxe gaude, Linjurrenborda sagardotegiaren atarian, gurekin Juan Mari López eta, badakizue, txotx denboraldiari hasiera eman zaio, eta zuek ere, Juan Mari, horrelaxe ez, urtarrian bukatzear eta txotx denboraldia zuek ere martxan ez? Bai, urteko itxurei jarraitu, zuen lanin hasteko asmotan, eta ondo bateatzen den. Beti ere badakigu ez, azkenean txotx denboraldiarako edo sagardo izateko sagarrak behar ditugula. Sagaste bat hemen ikusten dugu gure atzekaldean. Ezagit, badakigu ez, urte kaskarra, benetan kaskarra izan duzela ez, iazko uztabilketa ez? Oin dela 2 urte sagarra asko zen, eta lehen urtien esan bezala nahiko ez kaskarra izan duzen bai. Hemen generalian, lehen dehal izaten zen, eta generalian 2 urtetik behin ematen du sagarra gondo, eta hala gertatu da. Orduan, batetik gutxi zela, bestetik lehorra jozula, eta dena bat inta uzta kaskarra eukik genuen, osatu ditugu mintza barrikek eta konten. Zu beti ere aurre ikusten duzu, zenbatxo litro, zenbatxo sagardo behar duzun, eta horretarko sagarra behar denez ez egite nola moldatu zara sagarroi lortzeko? Egia esan, gehienetan itxeko sagarrakin moldatzen, sobratu iten generalin itxeko sagarra. Beti, lehen urtien bezala beti izaten dira tartin urte bat beste iristen ez dena. Eta horren generalian, Donibane garaz inguruko sagarra ibiltzen dut, iparraldeko sagarra. Izpuro inguru hortako sagarra ibiltzen dut, eta nahiko konten gelditzen abaiango sagarrakin. Beti ere sagardoiteko prozesua, ezagit urteroko moduan hasi zinen, edo urtean aurreratu zen pixka bat? Pixka bat aurreratu zen, sandugun bezala lehorrarea undile indu, idorta undile indu, eta irailan erdipareko hasi ginen zegon sagarpizarra biltzen eta jotzen. Orduan, sagar asko dagonean irauten du, urrie bukatu azaroan hasiera arte, baina aurten izan du da dida, izan du da aurten hasi eta bukatu. Eta txotxirekiera edo pixka baina denboraldia astearekin, ez da sagardoa, momentu honetan nola izaten da sagardoa, zer nolako sagardoa dugu? Oan ikan sagardua goxoan zen izaten da, oan txoil garbitu gabik izaten dira, eta oan ikan goxo egoten dira sagarduak. Bere denbora behar du, oan ikan egin ikan dezta denbora asko, eta bestetik hotz hauekin dena ez dela ere sagardua pixka bat, beri hortan egoten da, ez da etortzen behar den bezala sagardua. Orduan, sagardo goxua daude, eateko erresa daude, eta geho, esan bezala denborarekin, etortzen nien pixka bat. Orduan, hoberena da, tartika bizitatxo bat itea sagardotegira eta prozesua bertatik sumatzea. Zuek ere txotx denboraldia garrantzitsua da zuentzat, baina urte osoan zehar ere badakigu sagardoa botilan saltzen duzuela ez, eta beti ere hori beharrezkoa da ez gaur egunean. Azkenin lehen esan dugun bezala hasten urtarrilean txotx garailekin, eta txotx garaile izatena maiatz arte, barriketan. Eta geho maiatzetik aurreare jendia beti jendi ibiltzen da, asteburutan jendi ibiltzen da, kanpotarra ere, herriko eskorra hauetan gehotak gehiago ibiltzen da kanpotarra, eta kanpotarra gustatzen dio pixka bat, toki izan edo, baserri inguruko toki bat, berezitasun pixka bat, eta bertako jendia dela, eta kanpokoa dela, eta urte guztian jendi ibiltzen da, eta esan bezala geho botilatik atetzen dugu, maiatzetik aurra botilatik botilan berriz ez dakit, sagardoa kupelan ikusi duen bezala, bere ibilbidea edo bere prozesua jarraitzen duela, behin botilan dagoelikan,
hor mantentze da, edo beti ere aldaketak izaten Bai, dira? bueno, mantentzen da eta etorri egiten da, txinparta hartzen du sagardok, garbitu egiten da, eta beti sagardu etorri egiten da bai gehixio. Bai. Beste gorpuz bat hartzen du sagardu botilin, utzi dizke bai. Bai. Sumatzen duzu zuek ere, ez azkenean sagardotegiko kultur hori edo sagardotegiko denboraldiko grin hori izaten dela, ez? Azkenean gauza bat denboraldikoa delikan, txotxitik sagardo edatea, menua, jendea gogotxo duten da, ez? Bai, lehen esan duten bezala nik uste berezitasun horrek erakargarri egiten dula temporadan, urtarriletik maiatz arte erakargarri egiten du, bueno, ez da taberna batin edo restaurante batin edo jatetxe batin tikan aparteko beste modu bada altxatu ean ondoko maikukin beti relazio gehiago izaten da, ondoko izketan batakin bestikin esan edut, bueno, epe bada eta moda bat badu eta ematen du handikan eusten dula. Bai, aurten zorionez, ja inungo limitaziorik, beti azken urte hauetan txotxea eta aiteko entreke pitxarra bartzela edo maiko puruak, aurten libre ez? Bai, aurten printzipioz bai, ikusiko dugu nola aurrea nola joten den, minio printzipioz ez da inungo murrizketarik ez. Bai, ongi Juan Mari, hemen gaude sagardotegi atarian, ikusten duzu bezala ikusten zula, zona paregabe batean ez, herritik kanpo, kasko batean, sagardotegi polita txikia eta gustora etortzen da. Bai, nik uste bai ez bai. Bai. Ingo duguna da orain kanpotikan barrenera sartu eta, atzekalde horretan edo barrenin pixkot jarraituko du pixko asko gazean. Oso ondo ba. Goazen ba. Bale ba. Jarraitzen du Juan Mari, kupeil tartean, eta nabaria dela da, gaur egunean sagardotegietan teknologia aurreratu dela, ez? Pixko bat sagardoa kontrolatzeko aixago da, ez? Bai, nik uste hotza serpentinak sartu bere temperaturan sagardu edukitzeko eta bestetikan kupelak ebeak eurrezkotik aparte nik uste geho eta gehiago izaten dira polisterrezkuk eta azero inoxidablezkuk, orduan deneko sagardua kontzeko eta garbitzeko ontzinek eta dena, bai, aurrerapen handia dago, bai. Gero ere sagardua aiteko orduan, azkenean bertako sagarrak badire barietate pilo bat, eta ezakit zuk edo norberak erabakitzen du pixko zen nasketak egin, eta zu alde hortatik nahiko argi izaten duzu, nasketak nola egin? Egile esan, bakoitza bere sagazteien izate ditugu, 8, 10, 12 klase sagar, baldin behitizu 3-4 sagazte, baldin behitizu, igual, 30 klase, 25 klase sagar igual. Geho sagarra denak ez die berdin etortzen, batzuk hasten irailan erdiparian eroitzen, beste batzuk urrian erdipari nuen digan onde oten dira, orduan, nasketa pixkat, ez? Gezta, gazi, garratz pixkan hasi, baina asko berak, sagarra berak eakusten du, batzuk beranduko sagarra dilako, geho sagaztien segun ze bariede dituzu, naik bildu ez jon. Eta orduan, bakoitzak itxe bakotxak bere teknik izaten du, edo alde bezala askotan. Baina ez da erreza izaten ez, zuk sagardo mota bat bilatzen duzu, baina ez da, esaten bezala, zientzia esakto bat ez, azkenean faktore asko daude eta... Bai, faktore asko daude, eguraldiare hor dago, zenbateko eguzki izan duden, sagarra zenbat azukre hartu duen, lehen esan bezala urte bat igual bariede batek emango duen, urrun ez du emango, orduan urte batin bariede batetik asko dago, minio bestetik utzi, eta aleintzen geha, minio dena baserri mundua bezala eta lurratik bizi behar duena bezala zaila izaten da, kanpoko gauza ez da... Bai, eta sagar urtea, 2 urtetik behin izaten da, orduan urte bat kaskargoa, beste oso ona, ezagik sagardoa bera 2 urtek irauten duen ongi xamar ere, dateko moduan izaten den, edo... Bai, hotzakinta jarri ezkeo, mantendu ezkeo hotzakinta, generalin, sagardo normal bat edo on bat sartzen baliman irauten do. Bai. Orduan, pixka bat askotan ez, sagardo asko indunak aurreko urtean, kupeletan ere izanen du, edateko moduan. Bai, gaur egunin lehen esan dugun bezala, polisterra, inoxidablikin, hotzan sistemakin, horrekin irauten du sagarduak bai. Baina, beti berrei egin berri izaten da, temporadan de beti jendik sagardo berreia nahi izaten du, orduan, saiatu egin behar da urtero sagardo berrei egiten. Menua. Sagardotegiko menua,
arrakasta beti izaten du, ez? Eta hor gauza gutxi aldatu behar dira, ez? Bai, goitxien ez da aldaketa handirik izaten, beste itxe askotan izango dira aldaketak, baina gure itxien ez, gure itxien betiko izaten da. Tortille bakailuna, bakaile projetua, txuleta, membrenua gazta eta intxaurrakin eta sagardua bai. Bai, sagardote egiten gehiena baloratzen dena da kupel ondoko giru hori, ez? Behar badaz, hori da desberdintasunik handiena, ez? Ba, bai. Jarrita gote hori bale gustora zaude, baina gehiago da harremana jendearekin, da lagunekin, Ba, bai, lehen esan dugu bezala, ez da, bueno, beste zamaitokita bezala otordu xeita jarri, eta altxabertzo bakarra komunea joteko. Otan nahi ez delare, mai bat bestikin hartu emana sortzen da, eta nik uste giru horrek mugitzen dula, eta girotik aparte bai sagardua, aragileke bai, aragileke eguan digan jende aragizalia da, eta denak mugitzen du bai. Bai. Eta Gipuzko aldean jende asko ibiltzen ere, baina asko ere nahi izaten dute bertako Nafarroako sagardotegietan ibili, bazarete batzuk, eta baduzu zuen xarma, ez? Azkenan Nafarroko sagardotegiak desberdinak dira, ez? Bai, desberdinak, generalien gaine txikilea, ezkera sagardotegi handiak, orduan, bueno, badu bere xarma eta bai, egile esan jende haiekatikan eguardietan, larun bat eguardi, igande eguardietan ez dugu beti egitzen dugu bai nik eta bai beste sagarrotegi ere bai Nafarrokuk bai. Haiek hortatikan badugu, tira badago bai. Ja, bukatzen joateko pixka bat, ezagite zuen kasuan, dozen ikusentzulek lesakara sagardotegiren edula etorri, Linjurrenbordara, segunetan izaten duzu sagardotegia irekia. Guk erekitzen dugu osteguna, ostirala, larun bat eta igandia. Hoik erekitzeiteko, egun horiek erekitzeiteko bai. Bazkaltzeko eta faltzeko bai. Eta beti ere ez, esaten dena ez, denborakin pixko deitzu eta ez pixko bat, ziurtatzeko lekua dela. Bai, martxu izaten da, martxuan larun bat eguardiek gehiena betia daude. Ja, esan edu, gehiena betia daude larun bat, martxoko larun batak. Orduan bai, lehenagotikan esan ezko bi izaten da. Aldatu da ez, garai batean beti gauak ziren ez, launta gauak eta eguardia eta... Bai, gauak arronta aldatu da. Pandemia aurretik hasia zen pixka bat, baina nik uste pandemia eta gero ikaragarri aldatu da. Eta gu mintzako itxin ikusi dugu, larun bat gabetan, ostiral gabetan eta asko bajatu dela. Lehen bagenun klientela bat, adin bateko klientela arratsetan etortzen zena, eta asko gutxitu da bai, aldatu inda bai. Nik uste pereza gehiago ematen duela arratsetan ateatzia, eta otordu behin, eta berriz itxea jonta. Orduan eguardila, proistu. Oso ongi, Juan Mari, espero dugu ez, jendea unitz ibiltzea, jendeak gozatzea azkenean denboraldiko gauzak aproitxatu behar dire, bizi alau egun dire eta gustora bizi behar dugu, eta tarteka eskapadatxo batzuk egitea ez dago ezki. Ongi izan, eskerrik asko, Juan Mari? Bai, zuei, eskerrik asko zuei. Bai, gerrata. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude, eta gurekin Nafarroako Ene sindikatuko idazkari nagusia dugu, Patxiku Irisarri. Eta Patxiku, neguan gaudela sumatzen da, eta albista hona ez, azkenean sasoian sasoikoa. Eta pixka bat badakigu urte osoan zehar, lehen sektorean jendeak jarraitzen duela lanean, azpi sektore asko daude, eta horietako bat erlezaintzaren sektorea. Gutxi solasten garen sektorea, ez dia gustora jaten dugu, baina solasa ez da, bat edo asko solasten gizartean erlezaintzaren sektorean inguruan, eta bizitzen ari diren egoeren inguruan, ez? Hori da. Azken finean, erlezaintzaren sektorea oso sektore txikia da, horrek ez du erran nahi garrantzi txikia duenik, baizik eta erleak azkenean egiten duten lana funtsezkoa da, ez? Bestela, atzean ikusten ditugun sagar ondoak eta horiek sagarrak eta emateko erleak hor bueltaka ibilar dute, ez? Zuk aipatu bezala, ez dugu sobera solasten, baino bai egunotan, bai badagola solas bidea, izan ere, beste sektoretan eta gainera joan den astean jasot zituzten Ukrainiako diru laguntza batzuk,
Baina erle sektoreak ez du hori jaso, ez? Eta erran behar da, beraiek ere krisi sakon batean daudela. Hemen arazoa alde batetik da, joan den urtean izandako lehorte horrek ere eragina izan dula loreetan eta bar, baina beste aldetik hemen arazo nagusiena da kanpotik etortzen den eztia, batez ere Txinatik etortzen dena, ez? Oso prezio merkeetan, hor distribuidora handiak hori ekartzen dute eta bertakoei ez diote eztirik erosten, eta hortxe daude Espainia mailan hainbat eta hainbat eztipoto almazenetan ezin ateraz, ez? Orduan horren inguruan bihar edo etzi ikusiko dugu, hor prentsa ohar bat ere atera nahi dugu, hau azalduz, ez? Arazo hau azalduz. Bai, pixo bat administrazioak ere kontutan izateko, eta baita ere gizarteak, ez? Azkenean guztion eskutan dago, badakigu ezti bakoitza nongoa den, eta hori da. zer dela eta duen prezio bat edo beste, ez? Bai, eta hor bi aldarrikapen nagusi izanen dira, alde batetik diru laguntza zuzenak ere ematea, bestei bezala, hor aipatzen dugu, 10 euro kaxa bakotxeko, gero tope batekin, eta gero beste aldetikan, orain dela 15 bat egun edo, Sánchezek atera zituen hor krisin kontrako neurri batzuk, eta hor gasolio profesionala jarraituko du beste 6 hilabete, hor 20 zentimoko deskonturi ezaten, gu bezalko horiek kendu diote hori, baina gasolia profesionaletan hori hor dago, baina kontua da, erleekin eta ibiltzen direnak ere, beraien erlaskiak eta mugitzen dituztela tokiotetik bestera, eta hauek hortikan kanpo ere gelditu dira. Orduan, sektorean gasolia erabiltzen duten guztiak onura hori izanen dute, eta azpi sektore honetan ez. Orduan, horiek izanen dira bi aldarrikapen nagusiak, eta hori jakinarazi nahi dugu gizarteari. Eta bestetik gaia zaldatuaz, beti ere, tarteka hauteskundeak izaten dire, hauteskunde orokorrak izaten dire, baina lehen sektorean ere, azpi sektore horietan ere, hauteskunde desberdinak. Zuek ere netikan, prestatzean izarete, garrantzitsua da bertako nekazari eta abeltzainek, bertako ordezkaritza izatea, eta ezagik ze berri dugu horren inguruan. Zuk aipatu bezala hemen hauteskunde batzuk badaude maiatzean, baina guk 3 hilabete lehenago ditugu, ez? Eta guk martxoaren 30ean izanen ditugu hauteskundeak, eta hor ja prozesua irekita dago, martxoaren 2ako zerrendak aurkeztu beharko ditugu, eta zuk erran bezala hor 6 azpi sektoreetan izan dira hauteskundeak. Bata erronkariko jatorri izendapenarako, bestea zepaen, ekologikoko sektorea, gero Nafarroko Aretxea, Nafarroko Bildotxa, eta gero Tuterako Alkatxofa eta Pikilo Piperra. 6 horietan izanen dira, gu azkeneko urteetan 6 lautan aurkeztu izan gara, eta momentu honetan 4-3 guk ene sindikatuak du hor lehendakaritza, ez? Hain zuzen, zepaenen, Nafarroko Aretxean eta erronkariko denominazio horretan, ez? Eta hortxe gaude lanean, hilabete honetan han eta hemen ibiliko gara, hainbat bilerak inez zonaldetan, eta gero, azpi sektore bakotxean ere, bilera zuzenki sektoreetara bideratutako bilerak ere eginen ditugu. Hor, ateratzen diren ordezkariak edo hautagaiak izaten dire, sektoreetan lanera aritzen direnak, ez? Nola izaten da? Bai, hor sektore horretan lanian ari direnak, eta gero zenso horietan daudenak. Adibidez, hor aukera izanen dute aurkezteko eta bozkatzeko,
joan den urteko abenduaren 31ean zenso horretan zeudenak. Adibidez, aurten baten bat, hasten bada orain, urtarrila, otsaila, martxoan, horrek ezin izango luke bozkatu, ez delako zensotan agertzen, baina beste guztiak bai. Orduan, hor aukera aurkezteko eta aukera bozkatzeko. Eta guk deiten dugu, noski, bilera horietan eta gure sindikatako jendeari, afiliatuari, pauso bat antzinera emateko. Hor azkenean, sektore horiekin zer ikusi duten hainbat gai, hortxe lantzen dira, eta orduan, ene sindikatuek duen ikuspuntu horiek txertatzeko, baliozko tokiak dire horiek, ez? Horrela, Patxiku, espero du gauzak ongi joatea, bilkuratan jendeak parte hartzea, eta, hemendikan hilabete batera edo, hurbilxeago izango dira hauteskundeak, eta orduan ere izanen dugu zer solastu, bitartean eskerrak eman eta ongi segi. Bai, orduntxe espero dut eskutartean izatea zerrendak, eta horren inguruan edo nerekin solastu edo zerrenda horietan agertzen diren jendeakin, bai. Hori da, ikusiko dugu. Mila esker Patxiku ongi izan. Zuei. Jo. Oraingo honetan, arrantzaren inguruan solastuko gara, eta horretarako gurekin Jose Mari Mitxelena dugu, berako arrantzale esperimentatu eta veteranoa. Eta Jose Mari, bertan beran bizi zara, Bidasoa errekaski hurbil bertan duzue, eta egia esan, bizi osoa arrantzan zu, ez? Bai, bizi osoa ez, baina 45 urte 47 urte arrantzan. Bai, eta, arrantzan. Errekak gura behar du, garbi da, eta arrantzatzeko arrainak. Ezakit, azken aldi honetan asko solasten da izokinaren inguruan, eta ezakit zein den realitatea barbadazuk ezagutuko duzu pixka bat, zure ikuspegitik behintzat nola ikusten duzun afera. Azkeneko 2 urtetan jatsi da, puska, joan urtean jatsi zen eta urtean gehiago. Ikusten dugu Indarlazeko presa zahonin, sekuloko tropak ikusten ditugun, putzua derra zen. Indarlazeko presatik kaia bitartian hor 2 metro gehiago gura zen. Udapartien goian naiz beror o epeletorri bian fresko joten zen. 2 metro horiek kendu eta hor babeslekuak kendu zaiote. Lehengo teknikoak, lamolak errantzuen, behin presak ikustera etorri ziren eta bere solasaldien arrantzun presa gainean, presa txiki bat bai dela, urtegi txiki bat, eta izokian babesleku bakarra da pasatzeko zela. Pasatzeko zutela, eta beste aurra, erretiratu zen, bestia oain dagoena etorri da, eta honek lehenbiziko gauza presa kendu. Eta orduan babesleku hori kendu zaiote, leheno pilega ikusten dituguna, tropak ikusten dituguna, Gartxabal, Kaian, Tuneltan, Montoian, oain zer ikusten, oain bakar batzuk ikusten dire, ez da izuki ikusten. Bai, orduan, esaten aldugu, Bidasoako izokinaren arazoa, gizakiak sortu duela, ez? Ez dakit, eurek garratu dute, beroto kalentamiento global eta urgutxi eta eurek horti joake dire, minon nik uste denek ikusteko dela. Arrantzaliek ez dugu laguntzen, minon arrantzaliati beti hor izan du da izokia, 29an 3 izoki bakarra atera ziren, eta bazen orduan diputado bat Irungo elkartien, ibiltzen zen arrantza elkartien eta haren bitartez ekarri zen 200.000 kume ekarri zituzten Loiratik, eta Indarlazen bota eta gero izugar eskurtik izan du dira. Eta gero 82an etzen ateri, minon etzen galerazi, ez oita marko zer hortan, amarkada hortan, eta 82an ere ez. Etzen bakarrik atera, miharrentzen zeikion nugun, eta izoki gutxi ziren, eta gutxi atetzen zen, ezin zen asko ateri. Hor zeikio du, minon orain,
orain erratun dena da, bueno, galerazi nahi dutela, arrantzalik kendu hor erditik, eta Bai. hola kontuk. Bai. Bueno, zuek bai ikusten dena da, bai izugarrizko ospea edo izugarrizko afizio hartu dela izokina arrantzatzeari, ez hori garbi dago, ez? Zen baztertako jendea etortzen da gure zonaldera, ez? Bai, azken aldian, bueno, denbora batian gehien bazen, berat ingurukoa, irundik gaunitz, beratik bastante, eta inguruko herriatik, Iruñetik. Hain ja herribera guztitik etortzen da, jendia, eta baita hasi dire Asturias, Santander, Bizkaia aldetik bai, jende etortzen da puska bai. Bai, eta ez egite izokina arrantzatu ezean, zuek bestelare arrantzarako itxura duzue edo gaur egunean traba asko dire, azkenean burokrazia asko hartu behar duzula ordua, gauza bat beste eguna. Bueno, burokrazia lehen horri izango zen, minon, ez da egite, orain, nik uste hor medio ambiente, bueno, hor jende honiz ekologista dela, eta handik hemendik arrantzaldia biali nahi dutela harrik iskintik. Ibai iskintik biali nahi dutela. Ez du sentidorik, lehen ipatu izu dela, eta bian, etzen izoki gateri eta arrantzan zei nu. Eta orain, aurten 23 atera dire, gutxi da, minon, golpez itxera biali nahi dute. Gauz da, bueno, arrantzatu gutxi, ez da tope jatxitzea, arrantzak gutxi egitea, o hasta ondartan, hartuta golpezitxe biali, ez da inundik ongi diritzen. Bai, ez da gauzak ez direz, txuria ez beltza izaten ez, eta harteko bidea izaten da ere, eta bueno, ez da erabakiren bat garbi hartu dute edo buiak dire. Oainek erabaki ez dute hartu. Nik uste, azte honen ondarra, gaurro bihar hartuko dutela. Bilera bat izan duzen berako herriko itxian, eta arrantzuten 10 espetzeko bainik erabaki ez zuten hartu. Bai, eta bueno, zu zaitu goren pixka bat, arpegia ematen zaudena edo zure ongi eza azaltzen, baina jende asko dago atzetik, ez? Azkenean, arrantzareko afizio handia duen jende asko da, eta pena da ez, holako afizio nintzea. Dudaria, gero, arraiare, bueno, horrei dire lanien ateratzen dute, minon, arraiak ez zaila honiztioa. Arrantzaletik kanpora, atia pilaka bada, ubarroiak bai, lertxunak, kohartzak, igara bare ikusten duen nahi umiekin, ez da arrantzalia bakarra. Arrantzali bai ateratzen jo, Oitiru izoki ateratio. Ez da, pentsatzen dut beste gauz gehiago dela harregan. Bai. Bueno, Jose Mari, ikusiko du gauzak nola doazin, baina gutxienez, zuei ere arrantzalei aukera eman zuen ikuspegia helazteko jendeari. Eta, gauzak nola joaten diren, eta aurrerago aukera dugun erreka bazter batei pixko bat sogazten jarraitzeko. Eskerrik asko, ongizan. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara, ongi segi.